Bueno, kaixo, arratsaldeon eta mila esker etortzagatikan. Egia esan zoragarria da gela horren beteta ikustea, ez? Are gehiago, orain dela gutxi jakindetelako justo Realeko partida ere batzegola. Beraz, mila esker danoi gerturatzeagatikan. Nire izena Maider Maraña da. Hemen Hondarribin ere lanian aritzen naiz Jenny Pirsekin, gure gaurko hizlariarekin. Y sin más dilación. Eta besterik gabe berriro ere eskertu egan nahi nizkizueke zuen ona etortzea, bai kulturetxera etorri zareten guztietan, baita streaming bidez etxetik jarraitzen diguzuen guztioi ere guretzat. Benetan plazer handia da Hondarribin elkartzea, sarritan hemen biltzen gara, hala da, eta tarteka zuetako baterekin ere topo egin dugu. Baina oraindik badira hainbat pertsona ezagutzen ez ditugunak eta oraindik ere ezagutzeko dauzkagunak etorkizunean eta gaur arratsaldean, Jenny Pirsekin hitz egingo dugu eta aztertuko dugu zer den elkarrizketaren kultura. Egia esan, titulua bera jarri eta definitzeko ere, lana egin behar izan genuen. Gero arratsaldean zehar adieraziko digu berak zer esan nahi duen horrekin. Eta bera aurkeztu aurretik eta elkarrizketari ekin aurretik izan ere, zuei ere pilota pasako dizugu. Eta horregatik eman dizuete paper bat sarreran. Eta galdera bat adierazten da alde batean, eta bestean beste galdera bat. Eta beraz, hausnarketarako minutu pare bat egingo ditugu orain. Batean, jartzen du zer da zuretzat elkarrizketaren kultura hitz batean. Animatzen zaituztegu beraz, 2 minutu hartzera eta hori idaztera. Hau da, zer den zuentzat Jenny Pirse, berarentzat elkarrizketaren kultura zer den adierazten hasi aurretik. Eta hitz bakarra eskatzen dizuegu. Norbaitek 3 baditu ez zer gertatuko, baina eskertuko genuke saiakera hori egitea eta horrela gurekin parte hartzea. Zer da zuentzat beraz elkarrizketaren kultura hau? Eta behin jasotakoan eztabaida horri ekingo diogu. Beraz, oraintxe minutu bat pare bat daukazu horretarako. Bueno, pues Jenny Pierce, quien hoy va a acaparar nuestra... Jenny Pirsek izango du gaur gure arreta osoan, bera Latinoamerikako katedratikoa da, London School of Economicskoa, ere bai, Ingalaterran, baina gutako askok antropologo gisa ezagutzen dugu, bakearen antropologo gisa, eta hori bai estatu izango duzue. 70ko hamarralditik hasita hainbat gatazka eremutan lan egin du, bai Latinoamerikan, bai Europan ere, baina nik ez dut gehiegi sakonduko honetan berak adieraziko digu hori, eta zuetako askok dakizuen moduan, duela 9 bat urte, gu gana etortzen da, sarritan, Hondarribira etortzen da, azken 9 urteetan, eta lagundu egiten digu. Eta berak, elkarrizketaren kultura den hori, gure artean banatu eta ezagutarazi egin du. Eta gaur, gurean dugu berak ere, bere ideiak zeintzuk diren zabaltzeko eta gero eta pertsona gehiagok bere idei horiek ezagutu ditzen. Beraz, aurrera, Jenny. Kaixo, eta barkatu izan ere, euskaraz dakidan hitz bakarretako bat da hori, baina, zuen hizkuntzarekiko errespetua agertu nahi nuen, eta espero dut, era berean, nire gaztelania ere ulergarria izango dela. Beraz, eskerrik asko, lehenik eta behin, gonbidatzeagatik, izan ere, 9 urtez, zuetako askorekin elkarrizketan jardun dut, eta hemen ikusten zaituztet, eta eskertzeko da benetan, gaurko jardunaldi honetan, egotean. Nik beraz, lehenik eta behin behar bada nire ibilbidaz hitz egin beharko dizuet, nor naizen esan beharko dut, ez da historio divino, nola baita esateko, eta batzuetan ere lotxa ematen dit.
nire bilbidez hitz egitea izan ere matematikaria zareten hoiek, kalkulatu egingo duzu zenbat urte ditu da, baina arriskuri hartuko dut, eta beraz, bueno, ea, zuetako batek asmatzen duen, zertara dator Ingalaterrako emakume hau ona, Latinoamerikako esperientziak eragin handia eta influentzia handia izan du, nik beti esaten dut latino sasoia naizela, eta beraz nasketa hori neuregan daukadala. Nik nire lana Latinoamerikan hasi nuen, bertan jaio nintzen, eta egia da garai ura benetan latza izan zela. Ikusten dituzuen argazki hauek bertan desagertutako emakumeak eta pertsonak dira, bertan gerrate bat zegoen, eta gerora, beranduago ere, lan egin dut bertako, belikoak ez diren beste indarkeria ezberdinekin. Ere, Latinoamerikako indarkeria sozialarekin. Eta Mexikon, Monterrein, esate baterako bertako narkoek bomba bat jarri zuten, bertako kasino batean, 50 emakume, pobrezia egoran zuen emakume hil zituzten horrela, kasino horretara joaten zuenak, eta hau, benixin da, Kolombian, eta hemen ere, badira beste indarkeria sozial batzuk. Eta indarkeria hauek guztiek eragin handia izan duten egan. Eta Latinoamerikan saiakera asko egin dut hauek izendatzeko. Esate baterako feminizidio hitza Latinoamerikatik dator. Eta hemen ikusten dituzue horren arira sortu diren protesta batzuk, hau da, fenomeno hori adierazten dutenak, aurretik ezagutzen ezen fenomenoa. Eta nire herrialdean eraberan ere lan egiten dut, eta esperientzia guzti oso importantea izan zen niretzat. Bradford benetan hiri interesgarria da, nik bake ikasketak egin nituenean bertan jotzen nuen, eta hiri honetan historia industrial garrantzitsua importantea izan genuen, ehungintzaren inguruan, baina kolapsatu egin zen, eta egia da bertan migratzaile ugari genituela Pakistandik etorriak, batez ere, eta egoera larri bati aurre egin behar izan zioten, izan ere bertako gazteek etzekiten jadan Pakistangoak ziren, Ingalaterrakoak ziren, izan ere Ingalaterran uko bat, bazterketa ratzista jasan zuten, eta beraz momentu oso tentsio handikoa izan zen, eta bertan oso une latzak bizitu genituen. Eta orduan, egoera horiek ikusita, hiriko aztertu egin genuen, hiriko arazori, eta saiatu ginen bakean biziko zen hiri bat eraikitzen. Bertan, identitate ezberdineko hainbat gazterekin lan egin genuen, eta ekintza kolektiboak martxan jarri genituen, eta berriro ere, 2011an eskuinak indarra hartu eta mutin bat egin zuenak, matxinatu egin zenean, bertako hiria bildu egin zen, hori saiestu alizateke, eta bertako herritar guztiak. Baita 2001an botin hori altxa zutenak ere, izan ere, hortan bere semei hasiera batean etzieten utzi, bertako matxinetan bat hartzen, baina bigarren olde honetan, bai. Eta honekin, ez dut esan nahi Hondarribian hain egoera larria duzuenik, ez dut hori esan nahi, baina bai, adierazi nahi dizuet hitz hauekin eta ibilbide honekin, benetan muturreko egoera batetik natorrela, esperientzia horrek eragin handia izan duela nigan, eta esperientzia horiek duela 10 urte ekarri ninduten ona Hondarribiara. Hemen, nik nire ekarpena egiteko bakearen bide horretan, eta bertako gatazka horri irtenbide bat emateko, edo bilatza saiatzeko bitzat laguntzeko. Ni politologoa naiz, berez, baina beti lan egin dut antropologiako metodoekin. Izan ere, asko interesatzen zait ezagutzaren elkartruke hori. Interes handia dut batak bestearengatik ikasteko horretan, denok dugu zer ikasteko. Eta azken urteetan, bakeren antropologo ere esan didate, izan ere asko ikasi dut indarkeria ezberdin hauetatik, eta batez ere, ikertu ahal izan dut nola erekitzen duten pertsona ezberdinak bake hori, beraz oso garrantzitsua izan da hori guztien etzat. Eta bai, Hondarribia ezagutzea niretzat privilegioa izan da. Benetan herri zoragarria, lehuragarria duzue, historia oso aberatsatu eta bertako biztanleak ere asko gustatzen zaizkit. Lagun ugari ditut hemen, eta espero dut etorkizunean ere, gaurko konferentziaren ondoren ere lagun izaten jarraituko dutela. Baina benetan pentsatzen dut eta esan beharra daukat asko gustatzen zidan herria dela, eta nahi nuke hemen zerbait eraiki.
eta eraikitzen dugun hori bakea izatea gustatuko litzaidake bereziki. Hori da konferentzia honen atzean dagoena. Gaurko konferentzia ez da alardeari buruzkoa bereziki, baina denok dakigu alardea bertako faktore nagusietako bat dela, bertako gatazka nagusietako bat delako, eta egia da azken 2 urteetan ezin izan dela ospatu. Eta nahi nuke aurten ospatzeko aukera izatea. Beraz, galdera bat dugu. Lehenengo galdera da, hau da, noraino hautsi dezakegu inpas hori, hau da, baldin eta akordio sustantibo oinarrezko batean oinarrituta. Egia da, azken 25 urteetako ibilbide hau, nolabait, elur bola bat izan dela, pixkanaka elurra bilduz eta harriak bilduz joan dela. Eta honek min egin du, sufriarazi egin die pertsona askori. Eta egia da, bertako pertsona asko nekatuta, aspertuta, akituta daudela eta frustratuta ere bai egoera honekin. Eta hainbat emozio eta sentimentu biltzen direla. Beraz, honen guztiaren atzean dagoen galdera zera da, zein aukera eskaintzen digu elkarrizketaren kultura batek gure elurbola hori berriro asmatu eta elurbola horretatik udaberri berri bat sortzeko. Eta barka eskatu behar dizuet nire metaforengatik Hondarribian elurra ez da inoikoa, baina uste dut ondo irudikatzen duela eta bestetik badaukazuela udaberri baterako aukerarik hemen. Hori da gaurko jardunaldiaren atzean dagoena, ez dugu beraz alardearen gaia zuzenean joko. Izan ere guretzat, edo niretzat, garrantzitsuena elkarrekin eraikitzea dela. Elkarrizketaren kultura elkarrekin eraikitzea. Eta beraz, denok gure ekarpena egin behar diogu kultura horri. Hori izango da, hemen ikusten duzu eguk egingo duguenaren egitura edo antolaketan. 3 zatitan banatuko dut aurkezpena. Eta zati bakoitzean galdera nagusi bat izango duzue hausnarketarako. Hori niretzat oso importantea da. Izan ere, elkarrekin eraikitzea da gure helburua eta nik ez daukat errezeta magikorik edo erantzunik, nik ezen dizut esanik hau egiten duela. Azken batean, zer egin behar dugu, gure esperientzia guztiak partekatu, elkarrizketan jardun eta pentsatu noraino sortu ditzakegula gure printzipioak, non eraiki ditzakegun gure printzipio horiek eta kultura hori eraiki. Badakit gutako askorentzat ez dela erresa izan ere, autohausnarketa ez da beti erraza izaten, baina, zailtasunek topatzen batuzue, nik uste zintzoak izan behar zaretela zeuen buruarekin, eta hori aitortu, ez duzue horregatik deseroso sentitu beharrik, iruditzen zait, inguru hau, giro hau segurua dela, eta ez dagoela deserosotasunarekiko biderik. Eta elkarrekin lan egin behar dugula, zer lor dezakegun ikusteko. Beraz, lehenengo atala hauxe da. Zeintzuk dira elkarrizketa emankor baterako aurre baldintza horiek. Nik ilustrazio emozional bat egingo dut, eta honen bidez, hausnarketa bat egin beharko duzuen. Hau da, pentsatu beharko duzue, nola sentitzen naiz eta nola jokatzen dut norbaitek mespretxatzen nauenean. Eta autohausnarketa hau oso garrantzitsua da, izan ere momentu honetan geure emozioak ezagutzen saiatzen ari gara, erantzunak bilatzen ari gara. 2. blokea. Komunikazio arauak denbora espazioan. Polarizaziotik fragmentaziora joango gara. Gero berriro birpolarizatzeko. Gero azalduko dizu zer esan nahi dudan horrekin. Eta hemen ere, badago hausnarketarako galdera bat, eta honakoa da. Parte hartzen dudan espazioetan, lagun artean, familian, heziketan, bulegoan, jatetxeetan, non entzuten dut gehiago? Non hitz egiten dut gehiago? Eta noiz entzuten dut eta entzuten dudanak aldarazten dit nire iritzi hori. Hori beste jarduera bat izango da. 3. blokea, elkarrizketa kultur gisa izango dugu. Ez da elkarrizketaren kultura, baizik eta elkarrizketa kultura gisa. Ezberdina da,
zertzela desberdinak ditu, izan ere elkarrizketa organikoa, naturala, izaten denean, ikusten dugu, arazo bat daukagunean, elkarrizketa bidez konpontzen dugu. Eta nola sortzen da ibilbide edo prozesu natural hori. Eta hemengo galdera, ez dakit autohausnarketarako denborarik izango dugun, baina hor egongo da. Hau da, galdera da, zer aldatu behar da gure bizitza publiko eta pribatuan aniztasun bidezko batean seguru bizitzeko gure evoluzio kolektibo eta sormenezkoa sortuz, eta bertan demokratikoki denak barne hartuko ditugunean, eta hori adostuko dugunean. Galdera konplexuak dira, baina zerbaitekin ekin beharra dago. Ondorioa zen izango da, saioaren amaieran eztabaida zabalduko dugu, hori izango da gure ondorioa. Eta bertan aztertuko dugu zeintzuk diren ezinbestekoak diren printzipioak eta jarrerak elkarrizketaren kultura batean. Eta lortzen badugu printzipio horiek elkarrekin eraikitzea, horrek aukera emango digu pentsatzeko zer egin etorkizunean. Zeintzuk dira etorkizuneko paus horiek. Has gaitezen beraz. Zeintzuk dira elkarrizketa emankor baterako aurre baldintzak. Nola sentitzen naiz, nola jokatzen dut norbaitek mespretxatzen nauenean. Lehenik eta behin, zer da ilustrazio emozionala? Nik duela 2 urte liburu bat idatzi nuen, saltzen ari da, ez du saldu nahi, baina oso mardula eta komplikatua delako, baina liburu hori idatzi nuenean indarkeriaz pentsatzeko aukera hori landu nuen. Izan ere, azpian zer dago, nola irudika dezakegun indarkeriarik gabeko politika bat. Hau da, nola da posible politika, eta nire ustea da, eta nire ikerketan agertu dut, nola politika sortzen dugun, eraikitzen dugun, politika sortzeko ezintasunetik, eta ez dut Hondarribia hemen erdigunean jarri nahi, baina pentsatu beharko dugu ea ideia hauek konektatzen duten, gero nik azalduko ditudan ideia horiekin. Nik disiplina arteko eztabaida bat izan nuen, eta hori beste arazoetako bat da. Izan ere, ez daukagu akademikoa den elkarrizketa, kulturaren elkarrizketarik. Dauzkagu psikologia soziala, naturzientziak, politika, soziologia, historia, hainbat alor daude. Eta niretzat, zaila izan zen, baina hala eta guztiz ere elkarrizketa, disiplina arteko elkarrizketa horri ekin behar nion indarkeria ulertu izateko. Izan ere, disiplina bakar batek ezin du indarkeria zer den adierazi. Duela urte batzuk ezinezkoa zen biologo eta soziologo batek indarkeriari buruzko elkarrizketa bat izatea. Oso zaila zen, biologoek beti esaten dute indarkeriazkoa dela, violentoa dela gizabanakoa, eta soziologok esaten dute ez, hori gizartean araberakoa dela, baina orain ikusten dugu biologek euren ikuspegia aldatu dutela, eta orain elkarrizketa hori posible dela. Baina, ni horraino nola iritsintzen ere azalduko dut. Gorputzaren, oinazearen kasu horiek eta gertaera horiek esanai handia dute, eta horiek bertako orden sozial horiek ondatu ditzakete. Egia da, ideia oso konplexuak direla, baina nik hemen azpimarratu nahi dudana da gure gorputzari sortzen diogun min edo oinaze hori. Nik zaurgarria den gorputz hori irudikatzen eta ulertzen hasi nintzen. Gure gorputzak zaurgarriak dira, baina pentsatzen dugu gure gorputzez, guk, gizabanakoak, gure natura, gure munduan mendean har dezakegula. Baina egia esan oso izaki zaurgarriak gara. Eta hor indarkeriak ahalmen handia hartzen du. Izan ere gure gorputzari sortzen diogun oinaze horretan mezu bat bihurtzen diot gorputzari. Eta beraz indarkeriak eragin nabarmena du. Baina zer da indarkeria? Indarkeria eta erasoa ez dira gauza bera. Erasoa gauza natural bat da, denok dugu mekanismo bat, edo geure zirkuituak dauzkagu gaurunean, norbaitek erasotzen gaituen momentu batean erantzuteko. Hori mekanismo bat da. Eta beste batzuek erasorik gabe egiten dugu, eta hor serotonina oso garrantzitsua da. Nik hori biologoetatik ikasi dugu, badakigu serotonina gai hori handitu egiten dela haurrak
jasotzen duen lehen maitasunarekin. Hau da, gure haurtzaroko lehen momentu hori oso garrantzitsua da. Eta pentsatzen dugunean zer gertatzen den norbanakoaren bizitzan, eta batez ere nik bizi eta aztertu ditudan gatazka gune horietan, izan ere bertako pertsonek trauma asko sufritu dute, emozio indartsuak bizitu dituzte, eta esperientzia horiek guk eraso bati erantzuteko gaitasuna murrizten dute, baldin eta erantzun hori indarkeriazkoa izatea nahi ez badugu. Eta Europan, ilustrazio garaian oso garrantzitsua izan zen, 18. mendean gertatutako ilustrazio hori, eta bertan pentsatu genuen arrazoiak hartzen gaituela mendean. Arrazoiak emozioen gainetik daudela. Hori erakusten digute, hori irakatsi ziguten ilustrazioan, hori izan zen arrazoiaren iraultza, ezta? Baina nik hor, gauza bat ikasi nuen, eta ikasi nuen emozioak arrazoia bezain garrantzitsu izaten jarraitzen dutela. Ez dut horrekin arrazoia alde batera utzi nahi. Honekin, ulertu egin nahi dut nola biak arrazoia eta emozioak elkar konektaturik dauden, elkar eragiten duten, eta nik honen inguruan asko dugu ez daukat denborarik, tamalez, baina esan dezaket hori dela komunikatzeko modurik garrantzitsuenetako bat. Hizkuntza guztietan dago, ingeles esan dugu revenge is sweet, hau da, mendekoa gozoa da, ezta? Zer sentitzen dugu min egiten digun norbaitek sufritzen duenan? Iruditzen zait guztiak aitortzen dugula, mendeku horrek ondo sentiarazten gaituela. Eta beraz, emozio horiek, naiz eta guri arrazoiak esan ez dela behar, azkenean ikusten dugu, nik mendeku hori ospatzen badut, beste pertsona horrik niri mendeko hartuko dela, eta orduan indarkeria hori etengabekoa izango da. Baina hori pentsatzen dudanean, arrazionalki, hori pentsatzen eta hori hor dago. Mendekoa gozoa da, eta hor ere emozioak sartzen dira, emozioak beraz batu indarrik. Zer esan nahi dut honekin, pentsatu behar dugu, eta asko dago esateko indarkeriaren inguruan, baina hizkuntza bera ere violentoa da, bai, ez? Inglesez, sticks and stones can break the bones, but words can never hurt you. Hori esaten inglesez, hau da, makilek eta harriek hautsiko dituzte gure ezurrak, baina hitzek ez. Baina hori ez da egia, hitzek ere min handia egiten dute, gorputza min dezakete, mezu bat dira, eta mezu horiek erabiltzen ditugu gure gorputza mintzeko, eta horrela ikusteko, zuk niri egin didazuna, nik zure egingo dizut ulertzeko zer egin didazuna, ezta? Eta zer esan nahi dugu ilustrazio emozional horrekin? 21. mendean, pentsa dezakegu, izan dezakegula ilustrazio emozional bat, hau da, 18. mendea zer den hori islada dezakegu, ispili bat izan baina emozioen monden. Eta nire semeak eman zidan ideia hori, nik azaltzen nion semeari, indarkeriaren inguruko ideoek, eta berak esan zidan, ama, zuk bilatzen duzunan ilustrazio emozional bat da. Ez duzu ukatu edo baztertu nahi arrazoia, hau da, behar dugu arrazoi hori guk gure emozio hori ongi ulertzeko. Eta emozioa behar dugu era berean arrazoia ulertzeko. Beraz, oreka bat behar dugu. Eta beti pentsatu behar dugu non dagoen emozio hori, eta noiz pentsarazten digun modu batera, baina era berean pentsatu behar dugun nola lagun diezabakedan arrazoiak emozio hori bideratzen. Beraz, ilustrazio emozional horrekin, eta egia da, gaur egungo munduan aukera gehiago daudela horretarako. Nire herrialdean buruko osasunaz hitz egiten dugu, osasun mentalaz hitz egiten dugu, eta egia da duela hamarkada batzuk hori aipa ezina ere zela, ez zela hitz egiten horretaz. Beraz, iruditzen zait bidea hasita dagoela. Orain, autohausnarketarako minutu pare bat emango dizuet. Nola sentitzen naiz eta nola jokatzen dut norbaitek mespretxatzen nauenean. Pentsatu zuen gorputzetan badauka zuen oroimenik, esperientziarik, nik hitzekin esan nahi dudan hau ulertzeko, konektatzen duzuen, nik esan dagoa zuen bizimoduarekin. Behar bada bai, behar bada ez, baina 2 minutu hausnarketarako. Eta horrela nik urari tragotxo bat egingo diot.
Bueno, más o menos, 2 minutos. Pasa dira 2 minutu, gutxi gora bera. Orain bigarren blokera. Komunikazio arauak denbora espazioan polarizaziotik fragmentaziora, hau da, bir polarizatuko duen fragmentaziorantz. Aipatu dizuet aurrez gerra hotza. Espero duzuetako asko ez duzuela gerra hori bizi izan guk bezala, baina garai ura oso polarizatu berkatu izan zen momentua izan zen. Polarizazio horiek ez dira desagertu. Hala eta guztiz ere, 80ko 10 hasi eta gaur egun arte, hainbat faktore zabaldu dira gizarteko banaketa edo dibisio sozial politiko horiek sortu izan. Hau da, ez dugu galdu gizarki gisa banatzeko daukagun, edo erabakitzeko daukagun gaitasun hori, baina gure gizartek eta gure kulturak evoluzionatuz doa, garatuz doa, eta uste dut evoluzio horretan puntu garrantzitsu batzuk ere bizitu ditugula. Aitortu behar dugu norbere aldaketa prozesu hori eta aldaketa sozialaren prozesu hori. Naiz eta motela izan. Nik nire bizi ibilbidea pentsatzen dut eta zer gertatu den datorkit burura. Esate baterako gaur egun nik zigortu gaur egun barkatu gure seme-alabak zigortzea abusu bat da. Aitortzen dugu egiten dugu inoiz eta beraz izendatu egin dugu. Nire herrialdean, nire bizitzan, gizonezko batek bortxa zezaken bere emaztea espazio pribatu bat zelako, baina gaur egun hau krimen bat da, delitu bat da. Eta horrelako adibide ugari eman ditzaket, izan ere, denborak aurrera egin ala, markadek aurrera egin ala, sentsibilizazio hori handituz doa, indarkererako sentsibilizazioa, erasoekiko sentsibilizazioa, baina prozesua motela da, eta horrenik asko falta zaigu. Gaur egun, hor daukagu Putinen adibidea. Gizon altxu bat da, ospitale bat bombardatu dezake, jakinik bertan emakumeak erditzen ari direla esaterako. Baina beste hau ere badago, hemen Kolonbiako, Bogotako esperientzia bat da, bertara iritsi nintzen gauez, eta ikusi nuen, Rosa Elbira emakume hau, enpalatua izan zela bertako parke nazionalean. Eta orduan pentsatu nuen, Kolonbian gerra eta bizi dute, indarkeria handia da, eta giza eskubideak urratzen ziren, estatuaren indarkeria ere salatzen zen, eta gorputz armatuenak, eta pentsatzen nuen, emakumeak sufritutako indarkeria hau denuntziatuko du norbaitek, zerbait gertatuko da, edo desagertu egingo da indarkeria jardun hau, eta gisa honetako karrilean. Beraz, ni parke nazionalera joan nintzen, Bogotara, hurrengo egunean, eta parkea jendez beteta zegoen. Izan ere, hau iritsi egintzen pertsonen gana, eta unkitu egin zituen bertako emakumeak, eta Rosaren hilketak jendea mugiarazi zuen, eta bertako gizonezkoak, antzerki bat egin zuen bertako maskulinitateari buruz ere, eta hor aldaketa bat ikusten, eta sarritan ez ditugu ikusten aldaketa horiek, baina hor daude. Eta horregatik pentsatzen dut oso garrantzitsua dela ikusten hastea munduak aurrera egin dezakela unkitzen gaituen egoera horiek ikusita, ez nahi genukeen abiadan, baina egin daiteke. Beraz, erronka asko dauzkagu gaur egun oraindik, pentsatu behar dugu nola komunikatuko garen. Eztabaida ez nuke esango, baina bai elkarrizketa, ezta? Nola elkarrizketatu, eztabaidatu. Orain baditugu edabideak eta baditugu sare sozialak ere. Sare sozial hauek bikainak dira, demokratizazioak dira. Orain denak komunika gaitezke sareak erabili zoragarri primeran, baina hala eta guztiz ere, denborak aurrera egin ala, ikusi dugu sare sozial hauek sarritan zatitu egiten dutela komunikazioa handitu baino. Eta pentsatzen dut, tarteka, edo ez dakit, horren atzean dauden teknologoak, Facebookekoak, aioi botatzen dienik erroa, ez? Edo gugan dago oraindik. Ez dugu zerbait gainditu, hori izan daiteke? Agian sare sozialak ez daude gure historian, ez gizaki gisa, ez? Gure naturak
Gure natura da, gurekin adosen dauen jendearekin elkartzea, eta sare sozialak ematen digute horrelako baieztapen sentsazioa bat, ez? Pentsatzen dugu, nirekin ados dagoen jendearekin nago, ez? Arazo bada, ez arazo bat, nire ustez arazo bat izan daiteke. Ze gerta daiteke horrek gu oso manipulagarri egitea, ez? Sare sozialetara hainbat talde daudenean, iritzi berekoa, gerta daiteke, norbait asmo txarrekin etortzea, eta mobilizazio batera egitea, ez? Ikusi ditugu oso adibide latzak horrenak. Orduan baditugu komunikazio modu berriak, baina zer falta zaigu oraindik ere elkarrizketaren kultura batek berekin dakar nola komunikatzen dugun birpentsatzea, baita ere ze hitz erabiltzen ditugun birpentsatzea, eta pentsatzea gure zirkulutik harago komunikatzeko perres gauden. Perres nago nirekin ados ez dagoen norbaitekin hitz egiteko, guztioi kostatzen zaigu. Nik hori pentsatzen dudanean, nik ere pentsatzen dut. Nere ustez Brexita babestu zuen norbaitekin hitz egitea, ez dakit ez, hementxe nire iritzia eman dizuet, ez niretzako zaila da Brexitaren alde dagoen norbaitekin hitz egitea. Nire ustez nire herrialdeak hartu den erabaki kaskarnetako bada, baina nik ulertu beharra daukat zergatik ez genuen lortu jendeak ulertzea hori dela Inglaterraren zaterabakirik onena. Inglaterran ez gara oraindik elkarrizketa serio bat izateko gai Brexitaren inguruan, eta arazo bat eragiten digu guztioi. Nola ireki, nola atera gure zirkulotik, nola atera gure iritzi bera duen jendearen zirkulutik gogo eta pixka bat egin, eta pentsatu ze espazioetan parte hartzen dudan nik, ez? Familia, lagunak, sare sozialak, bulegoak, jatetxeak. Noiz hitz egiten du gehiago, noiz entzuten dut gehiago, noiz entzuten dut eta noiz aldatzen dut iritziz. 2 minutu utziko dizkizuet hau guztiaz pentsatzeko. Bueno, ahora vamos a... Orain, azkeneko zatira joango gara, eta da, elkarrizketa kultura gisa. Eta zer aldatu behar da bizitza publikoan eta pribatuan, gauzak aldatzeko eta sortzaileak izateko, demokratikoki gauzak adosteko, oso galdera gogorra dira. Gauza bat esan nahi dut. Bake hitza erabili dugu, bakea, baina niretzat bakea ez da gerraren kontrakoa. Ze gerra da indarkeria antolatua, baina hori ez da ere gatazkaren kontrako. Bakea da indarkeriaren kontrakoa. Indarkeria fenomeno gisa bere adierazpen guztietan, ez? Indarkeria guztiak dira garrantzitsuak. Askotan egiten dugu akats bat eta izaten da esatea ze biolentzia, ze indarkeriak inporta duten eta zeintzuk ez, eta nire ustez indarkeria osorik hartu behar da eta gainditu egin behar da osorik. Baina nire ustez gatazka produktiboa da, nik ez dut bizi nahi gatazkarik gabeko espazio batean, herrialde batean. Nik ez dut bizi nahi guztiok ados gauden egoera batean. Gustatuko litzaidake
ados jartzea, aldiro, ez, edo aldizka, baina ez dut nahi iritzi bera duten jendearekin bizi, ez, iritzi bera bakarrik, ez dut leku homogeneo batean bizi nahi, irtenbide simpleekin, gainera munduak dituen arazo guztiekin, ez, desorekak, desparekotasunak, zalantzak, nahita ez izan behar ditugu elkarrizketak, trukatu behar ditugu iritziak. Ze badira gauza asko nik ezagutzen ez ditudanak. Horregatik nik Latinoamerikan ikasi ditudan metodo parte hartzaileek erakutsi didate pertsona guztien iritziak hartzen ditudala kontua, naiz eta idazten eta irakurtzen ez dakien jendea izan, ez? Ni egon naiz nekazari, halako nekazariekin, ez? Ezakite idazten, baina badute etika oso indartsu bat, eta asko ikasi dut haiengandik. Beraz, arazo guztiak konpondu nahi baditugu, ez? Aurrean dituguna, klima aldaketa eta borrokak nire ustez gatazka nahitaezkoa da, ez? Eta saiatu behar gara elkar trukatzen hori dana, baina nola bermatu gatazka ez dela bihurtuko indarkeria, ez dela bihurtuko erasoa. Nire ustez oso zaila da, ez? Hontaz hitz egitea, ze klixe asko dago, elkarrizketaren kulturaren inguruan. Egin batean guztiok dakigu, eta zuek badakizue, badirela oinarrizko gauza batzuk bizitzan, ez? Besteak, parekoa aintzatestea, aintzat hartzea, empatizatzea. Ziur nahi zuek esperientzia handia duzuela horretan, ez? Nola tratatu bestea. Baina hala ere, askotan praktikan ez dugu egiten ari garela pentsatzen duguna. Ez da beti posible besteekin horrela erlazionatzea errespetuz, ez? Naiz eta gu ados egon errespetuzko tratuarekin eta pentsatu errespetuzko tratua garrantzitsua dela. Beraz, iruditzen zait, elkarrizketa kultura gisa, hainbat prozesutatik igarotzen dela, ez? Horregatik egin nahi dugu gogoeta gaur, ezta? Nik ere egin behar dut gogoeta, zen nik ere gauza asko ditut ikasteko. Gogoeta didez gure emozioi buruz. Gure gizarte harremanetan eta gure ohiko eguneroko elkarrizketetan. Gogoeta horrek kritika ere badu, kritika kutxo bat, ez? Ze bilatzen dut besteekiko harremanetan, besteekiko elkarrizketetan, bilatzen dut besteak konbentzitzea, besteak menderatzea, edo besterik gabe hartu eman bat da. Nik gogoeta egiten badut, nire elkarrizketetan bilatzen dudanari buruz, agian ulertuko dut ze emozio dauden sartuta, ze emozio sartzen ditudan nik elkarrizketa horretan. Autogogoeta besteari buruz, eta saiatuko naiz besteak ulertzen haiek epaitu edo juzgatu, baino lehen oso garrantzitsua da hori. Jendea kaja batean sartzen dugu, kutxa batean, eta lehenengo gauza egiten duguna da epaitzea, nik gorroto dut hori, besteak epaitzea. Hori da, emakume ingeles bat, iparraldean bizi da, eta akademiakoa da, berak ez daki zer realitatea. Ez nik gorroto dut hori, aurre iritzi horiek. Horregatik iruditzen zain niretzat esperientzia oso garrantzitsua izan dela, ez? Gainditzea ideia hori kutxa batean sartuta gaudela. Horrela ez gaituzte inoiz ezagutuko. Baita ere autogogoeta, elkarrizketa baten bilakaerari buruz, ez? Zergatik eta noiz bihurtzen da berriz ere berdinen arteko elkarrizketa bat noiz sortzen da hain intenso, ez da? Eta nik orain nahi dudana da, puntu hauei buruz gehiago hitz egitea, nola eraiki kultura bat, zeinetan desadostasunez gain, aurrera egingo dugun gutxieneko akordio batzuetarantz.
zaila da, ez da erraza. Ezin dugu guztian ados egon, baina nola egingo dugu aurrera gure desadostasunak pixka ezain desadostasun izateko. Bradforden dugun bakerako hiri baten programan, 3 printzipio ezarri genituen, eztabaida publikoetarako bat zen, entzutea, iritziz aldatzeko prest egotea, eta entzutea. Erraza dirudi, baina berez oso zaila da. Nork nahi du iritziz aldatu? Agian gure iritzia, gure esperientzitatik dator, gure historiatik. Nik benetan aldatuko dut Brexitari buruzko nire iritzia, irekitanago hori egitera. Orain ideia da, eztabaidatuko dugu, hitz egingo dugu, diskutir esaten dut beti, baina berez elkarri hitz egitea da, ez? Hitz egingo dugu, lehenik eta behin, txartelaren beste aldean idatzi behar duzue, lehenengo gauza. Hitza ematea zuei, puntu hau buruzko iritziak trukatzeko. Jenik dioen bezala, helburua da elkarrera egitea, hitz egitea, solasaldi bat egitea hemen, eta berak Jenik nahi du planteatu ze printzipio eta jarrera behar dituguz, dira ezinbestekoak, entzuna ahal izateko eta iritziz aldatzeko prest egoteko. A ver quién rompe el hielo. Ea nor ausartzen den lehenengo hitza esatera. Un segundo, que vamos a... Como hay por streaming, necesitamos... Hemen, Ander, aurrean. Hemen. No era una pregunta, era simplemente que... Eskutsare eta oír hitzak erabili ditu gaztelaniaz, ez? Zein da aldea? Ez dakit zein da aldea, ez? Galdetzen du. Nik ez dakit horrela den gaztelaniaz, nik zu entzuna alzaitut, baina entzuten dut zure galderaren atzean dagoen asmoa, ez? Eztabaida zabalago batean, ni gai naiz zure hitzak entzuteko, ez? Baina ez ditut benetan, agian ez dut entzungo zuk jakinarazi edo transmititu nahi duzuna. Orduan, nire ustez aldea handia dago oír eta eskutsar bi termino horien artean. Gaztelaniaz al revés da. Ingelesez hear, ez da eskuchar. Izango litzateke oír. Bueno, yo creo que esto evidencia el tema de la importancia. Honek oso argi uzten du ze garrantzitsua den hitzak zuzen erabiltzea, ez? Jenik eta nik beti landu behar izaten dugu gai hau elkarren artean. Eta txantxa bat egiten diogu elkarri, ez? Ze diskutir, solastea da, ez? Hitz egitea. Eta guretzat diskutir, nolabait tentsioa dago horrezta, eztabaidatzea litzateke gehiago. Horatzean dago besteat. Buenas tardes, Arratsaldeon. Yo no sé si he entendido bien la pregunta. Ez dakit galdera ondo entzun dudan, esan duzunean ea pres gauden gure jarrera aldatzera, ez? Aldatzeko, edo gure pentsamendua, gure iritzia. Eta esaten dut ez dudala ondo ulertzen
Galetzen dio dalako nere buruari zergatik aldatu behar dut nere iritzia, eta ez genuke esartu behar gai horretan errespetuaren alderdia. Ze agian ni ez nago nik ez dut iritziz aldatu nahi nere iritzia sendoa delako, baina errespetua badut, ez dugu denok iritzi berekoak izan behar. Baina hor galdu egiten naiz, horregatik ez dut ulertzen zergatik zenioen iritziz aldatzeko pres gauden. Helburua da. Prest zaude. Ez da aldatu behar duzu iritziz bai edo bai. Naita ez. Baina gai bati buruz hitz egiten ari bagara, gatazka batez hitz egiten ari bagara, desadostasun batez. Izan daiteke ez gauza oso serioa edo bai, gauza benetan serioa. Baina ni gela batean baldin manago norbaitekin, ez? Hau da eskutxar eta oirren arteko aldea ere bai. Barkatu, Barkatu zen ni nahastuta nengoen, oir horren esanaiarekin. Nik antzematen badut, zu niri entzuten ari zarela eta serio hartzen duzula esaten dudana, orduan irudiduko zaiz zurekin solasean ari naizela elkarrizketan, ez ideiak trukatzen ari gala. Esaten da ingelesez, ez, gorren elkarrizketa, ezakitzuak baduzuen alakorik. Orduan horixe gertatzen da norbait elkarrizketa batean dagoenean, baina benetan inorez denean ari entzuten. Orduan beste jarrera bat izatea da. Errespetuzkoa da noski, ari naizelako zu entzuten, pensatzen dudalako zu baduzula zer esan, zerbait kontatu behar didazula, zerbait baduzula niri irakasteko. Eta gertaliteke ni erabat ez egotea ados, ezta? Baina erakusten baduzu gaitasuna entzuteko, gero potentzialki iritzia aldatzeko, nik sentituko dut elkarrizketa serioa dela, ez dakit argi utzi dudan. Eta konfiantza benetan, esan dezakezu zaborra da ez diazu erantzun, esan dezakezu. Badago beste bat. Bueno, pues yo no sé si tiene que ver con eso, pero... Nik ez dakit horrekin lotuta dagoen, baina nik eskatuko nukeena litzateke borondatea. Nik uste dut hori badagoela lotuta iritziz aldatzeko ideia horrekin, ez? Iruditzen zait 25 urteren ondoren oso borondate gutxi ikusten dela, ez? Eta elkarrizketa bat abiarazteko borondatea izan behar da, ez? Elkarrizketan sartzeko gogoa prest egon behar da. Bai, noski, borondatea oso garrantzitsua da, ados nago. Eta noiz iristen gara borondatera, zer gertatu behar da horra iristeko? Niri iruditzen zait, hemen irudika dezakegula, baietz, badagoela une bat, non jendeak ideiak trukatu nahi dituen, nik uste dut oraindik ez gaudela hor, baina hor dago, horizontean dago, ez? Elkarrizketa hori edukitzeko borondatea. Nik bake prozesuak aztertzen ditut, ez nago Hondarribia horrekin konparatzen, baina nik Kolonbiako bake prozesua oso gertutik ezagutzen dut. Eta bake prozesu hori lortu zen bakarrik momentu justu bat izateagatik, ez? Gatazka armatu horretan izan zen, bi aldeek pentsatzen zutela ez zuela inorrek irabaziko eta guztiek zeukatela asko galtzeko. Ez dut uste, espero dut, ez dadila hori izan puntua hemen, ze iruditzen zait niri,
Ez genukela ideia hori izan behar buruan, ez, irabazleak eta galtzaileak. Elkarrizketa badago ez da irabazteko, ez da inposatzeko, da entzuteko, iritziz aldatzeko prest egoteko eta aurrera egiteko, ez? Ikusteko nola aurrera egin elkarrizketa prozesu horretan. Nik Kolonbiako adibidea jartzen dut askotan gauza bera gertatzen delako gatazka armatuetan. Itxaroten da denek pentsatu arte, denek galtzeko dutela asko, denek galduko dutela eta geratzen zaien bakalarra hitz egitea dela, ez? Nik uste dut hau baino hobeto egin behar ditugula gauzak. Ez dugu txarnean jarri behar, ez? Zuek nik baino hobeto dakizue, une batean, orain dela 3 urte edo, tentsio handia egon zela, eta orduan hasi zela prozesu batean pentsatzen. Baina ez da itxaron behar egoerako okerrera egitera. Guztiok izango gara hobeak, edo guztiok irabaziko dugu gehiago elkarrizketaren bitartez. Nire ustez hori litzateke unerik onena. Bueno, de mientras aprovechamos para... Bitartean kontatuko dugu, Jenny dioen bezala, txartelaren beste aldean, ez? Lehenengo zatian esan duzu zer den elkarrizketaren kultura zuentzat, ez baduzu egin orain. Eta beste aldean pentsatu mesedez, hau izan da lehenengo proposamen publiko bat, Jennyrekin hitz egiteko, zuetako askok hitz egin duzu dagoeneko Jennyrekin, baino askok oraindik ez. Eta elkartzen jarraitu nahiko genuke, eta beste ekitaldi batzuk, beste topaketa batzuk antolatzen, beraz, gure gonbidapena da, hori esatea zertaz hitz egin hurrengo ekitaldietan, eta nahi duenak, txartel horretan apunta dezake, ze gai nahi dituen landu hurrengo topaketetan. Norbaitek galderarik egin nahi badu, itzazuena da. Arratsalde on. Jenny, erinez pensatzen agian asko eskatzea dela, ez? Iritziz aldatzea batez ere. Batez ere tartean daudenak oinarrizko eskubideak direnean, edo uste dugunean oinarrizko eskubideak direla. Orduan, nola aldaraz eskatuko didazu? Iritziz aldatzea niretzat hau funtsezkoa bada, ez? Bi alderrietako edozeinetan. Eta ez dakit ez garen ari, orduan urratsen bat saltatzen, ez? Ez genuke onartu behar aurretik badela arazo bat hitz egin gabe konponduko ez dena. Beraz, lehenengo urratsa litzateke onartzea ezin izan dugula arazo hau konpondu elkarrizketarik gabe, eta pres gaudela hitz egitera, entzutera, eta onartzera hitz egin behar dela irten bidera iritsi baino lehen. Agian ez ditugu gure funtsezko jarrerak aldatuko, ez dugu iritziz aldatuko. Baina agian ez da beharrezkoa. Iritziz aldatzea konponbide batera iristeko, ez? Nola atera hemendik? Ezin badugu irabazi aldatu gabe, agian ez dugu aldatuko, baino behintzat hitz egitea geratzen zaigu, ez? Bai, gustatzen zait esan duzuna. Argitu bai duzu zer den iritziz aldatzea. Oinarrizko ideia ez da areto batean sartzea pentsatuz, iritziz aldatuko dut, ez? Edo nire funtsezko ideiak aldatuko ditut errotik, ez. Da jarrera bat izatea elkarrizketarekiko, edo elkarrizketaren barruan, ni ez banaiz gai. Agian, bada jendea ez duela urte luzez hitz egin, ez da? Orduan, pertsona bat, etxai bat eraiki dute. Hori mundu guztian gertatzen da. Eta tamalez,
ez diogu aukerarik ematen pertsona bati ezagutzeko eta bere iritziak ezagutzeko, eta ez dugunean pertsona hori ezagutzen, kutxa batean sartzen dugu eta ez dugu ikusten bere humanotasuna, ez da gizate hartasuna, ikusten dugu besterik gabe etsaia. Orduan, iritzi aldatzeko prest egotearen ideiak ez dago lotuta bakarrik elkarrizketaren funtsesko gaiarekin, baizik eta nola ikusten dut beste pertsona. Zenbateraino naiz gai ikusteko pertsona horrek baditu dela ideia batzuk eta sinisten duela ideia horietan, nik nireetan sinisten dudan bezain beste, ez? Nik ikusi behar du pertsona horrek defendatzen dituela ideia batzuk berarentzat garrantzitsuak direlako, bere eskubideak direlako. Eta ikusi behar dut pertsona hori badela pertsona bat zeinekin nik elkarrizketa bat izan dezaket, ez da? Eta bakoitzak gure egia dugu eta zintzoak gara, eta beraz ikusi behar dugu pertsona hori agian kontrako gisa, baina ez etxai gisa. Ez dago nirekin ados, baina ez da nire etxai, ez dut zertan gorrotatu. Nik gorrotoa besterik ez badut, errespetu falta orduan ez dut, ez naiz gai izango elkarrizketa bat izateko. Ez dut esan nahi hori erraza denik, ez errez da erraza. Horregatik ulertu behar ditugu emozioak, zer den garrantzitsua guretzat eta zergatik. Ez dut esan nahi gure ideia sakonak baztertu behar ditugunik. Baizik eta elkarrizketaren kultura bat nahi badugu zerbait aldatu behar da elkarri ikusten dugun moduan, ez? Eta errespetatu behar dugu, bestea ere elkarrizketaren zati dela eta errespetatu egiten dugula. Eta horregatik esaten dugunean iritzi aldatzea ez da adibidez gaiari buruz iritzi aldatzea, baizik eta bestearekiko dugun iritzi aldatzea. Baina tira, ez bazaitut konbentzitu, segi zurearekin, hau da, eztabaida. Debate bai, debate ondo dago, eztabaida kasu honetan ez dago gaizki erabilia. Bigarren txanda bat izango dugu gero, baina hitza emango diegu oraindik hitz egin ez dutenei lehenik. Hola, Hondarribiako gatazka zarago. Hemen elkarrizketaren kultura eraikitzea hitz egiten dugunean burura datorkidana da. Agian ikastetxeetan gure kulturan matematika irakasten digutela, baina ez digutela inoiz hezkuntza emozionala irakasten eta une oro gaudela pertsonekin hartu emanean, baina benetan ez digutela irakasten bestekiko errespetua, ez norbere burua ezagutzea, ez gogoeta egitea, empatia hitza. Nik duela oso gutxi ezagutu dudan hitza da, eta iruditzen zait oso garrantzitsua dela eta empatia, oso hitz garrantzitsua da, eta lantzen da, landu egin behar da. Empatia ere ikasten da. Batzu sentiberagoak gara, edo emozionalagoak, bestea baino, baina hain emozionala ez den pertsona batek ere ikas dezake izaten, eta iruditzen zait hori ahaztu egiten zaigula, hezkuntza emozional hori ahaztu egiten zaigu. Eta norbere burua ezagutzen ikastea ere garrantzitsua da, horrela besteak ezagutu ahal izateko, guk ez baditugu gure emozioak identifikatzen, ezagutzen, ezin badiegu izena jarri, ezingo ditugu bestearenak ezagutu, ulertu. Sare sozialetan eta bestelakoetan egozentrismoa da nagusi, ez? Ikusnazatela, baina ez da lantzen egozentrismo hori gainera oso azalekoa da, ez da, eta ez du gure sakonean garena erakusten. Eta bestetik, taldeak egiten digunean, eta badenean aurretik pertsona talde bat,
zu gogor defendatu ditzakezu iritzi batzuk, baina bakarrik bazeunde elkarrizketa batean, ez bazinen talde bateko kide, agian lirateke hain sendoak izango iritzi horiek, eta agian elkarrizketarako prestago egongo zinateke, ez? Adibidez irudikatzen ari naiz, erabat kontrako iritzia dituzten bi pertsona bakarka hitz egiten, ez? Eta ez taldean. Ze taldeak askotan babestu egiten gaitu, eta agian esaten ditugu gauzak bestela ez genituzkenak esango, ez? Eta uste dut gehiago garela gu aurrez aurre gaudenean bi pertsona, ez? Bai, emozioen puntu hori oso garrantzitsua da. Eta asko gustatzen zait, bota duzun ideia hori, ez? Nola erakusten da matematika, baina ez dugu erakusten nola ezagutu gure emozioak. Iruditzen zait, benetan liberazio bat izango ditzatekela gure seme-alabentzat, aurrentzat, gorputz zaurgarriak dauzkagula eta emozioak dauzkagula ikastea eta jakitea. Eta horrek, kontzientzia horrek, guk aurre egin behar digun guztiari aurre egiten lagunduko digula, pentsatzen dut. Bai, nik honekin esan nahi nuen zergatik den empatia boterearen antitesia. Hau da, pertsona bat empatikoa denean beste batekin, ez da aldatzen, ez da bere pentsamoldea aldatzen, baizik eta, pertsona horrek emozio batzuk ditu, eta sentitu dezakezu, esate baterako zuri, etzaizkizu, zezena gustatzen, zezenketa gustatzen, baina beste pertsona bati, bai, gerta daiteke hori, baina gustatzen zaizkion horrek senti dezake, uler dezake zezenak zistatzen dutenetan, duen sentsazio hori, eta hori ikustake, eta sentitu dezake oinaze hori behar bada, jarraituko zaio zezenketa gustatzen, baina honek aldaketarako pauso bat, bide bat ireki dezake. Eta horregatik, empatiari buruz entzun dugu eta botereari buruz ere bai. Eta iruditzen zait guk landu beharko genukeen elkarrizketa horretan batez ere empatia aztertu behar dela. Eta norbaitek ezberdin pentsatzen duelako edo beste bati ulertzeko auzokoari edo bizilagunari ulertzeko gaitasuna izan dezakeela. Behar bada ez dute ideologia bera, behar bada ez dute pentsabolde bera, baina uler dezake bere bizilagun hori. Horrek ez du esan nahi indarra galtzen duenik, empatia horregatik. Eta bere pentsaera horrek ere indarra galtzen duenik. Este miedo de ser vulnerable, ¿no? Yo creo que este es el punto que estás haciendo muy bien, ¿no? Es que si yo muestro mi empatía, si muestro algo... Egia da, emozioak agertzen baldin baditugu edo empatia agertzen badugu ni zaurgarria naiz. Eta norbaitek behar bada, etekin aterako dio nire zaurgarritasun hori aprobetxatu egingo du eta horrela ezin gara aurrera jarraitu. Hitz bat, beraz. Después de oírte la explicación, esan nahi zenuenaren, hau da, entzute eta eskutsa edo eskutxarri horien ezberdintasuna azaldu duzunaren ondoren eta entzundako azken ideia honekin, hau da, empatiaren ideia honen aritik, pixkanaka ari naiz, hobeto ulertzen, zuk esan nahi diguzun hori, komunikatzen saiatzen ari zaren ideia hori, eta abiatu duzun ibilbide horretan, esango nuke, ez entzutea empatiarik ezak, eraman gaitzakeela oso larriak diren egoeretara. Hau da, empatia falta horrek edo ez entzute horren ondorio edo horrekin batera beste pertsona hori aurrean duzuna etxaitzat hartzen badugu eta ezberdin pentsatzen duen pertsonatzat, orduan pertsona hori eliminatzea, pentsatzea ere ekar dezake. Eta hori ez bakarrik alardean, beste Euskal Herriko gatazketan eta indarkeria kasuetan hori bizitu eta ikusi dugu. Horri jarraiki, eta ez ondorio gisa, baina, bai zeruertzean hor ikusten dut beste ideia bat, beste gako bat, giltzarri izan daitekena gure gatazken konponbiderako. Eta da, behar bada ulertu dezakegu bi modutan edo modu ezberdinan pentsatzea, eta hala eta guztiz ere,
pertsona horrek bizitu edo sentitzea festa bat edo harreman pertsonalei dagokion esateatrako, emakume edo gizonekin izaten ditugun harreman horiek ezberdin sentitu ditzakegu, ezberdin pentsatu ditzakegu, eta beraz hor ez dut etxeitat hartzen baizik eta errespetuaren bidetik, nik ulertzen du gertatzen dena, eta ez naiz bestearen iritzia, bestearen jokabidea aldatzen saiatzen, baizik eta ulertzen lehenik. Eta iruditzen zait, gatazka guztietan, eta ez bakarrik Hondarribian eta Irunen bizi dugunean, edo bizitu dugunean, pentsatzen zait, gauzak ikusteko bi ikusmolde horien errespetua eta bizitzeko modu ezberdinen ulermen hori eta ez saiatzea sintesi batera iristen edo ideia bakar batera iristen. Hau da, ez da beharrezkoa sintesi bat gatazka konpontzeko baizik eta errespetua. Hau da, pentsamolde ezberdinak errespetatzeko gaitasuna izango litzateke gakoa. Eta ez helburu edo asmo berdina lortzea, bai. Eta egia da oso erraza dela beste pertsona hori deshumanizatzea, gizatasun hori pertsonatik kentzea. Izan ere, guk gure interesa bilatzen dugunean hori egin ahal dezakegu. Eta horregatik, esan beharra da errespetua edozein kasutan garrantzitsua dela. Eta badago hemen beste elkarrizketa bat, beste debate bat, eta elkarrizketaren prozesu honetan debatea beharrezkoa da. Eta ezberdintasunekin elkarbizitzea nahikoa da, ala haratago joan gaitezke. Bilatu behar da nolabait adostasunera iristeko modu bat, edo elkarbizitza adostasuna egiteko, edo nahikoa ote da ezberdintasunekin elkarbizitzea. Nire ustez hori eztabaidarako gaia da, izan ere batzuk pentsatzen dut prest daudela, iritzi ezberdinekin elkarbizitzera, eta, pentsatza, ezberdin pentsatzen du, baina alere nik nahi duena egingo dut, eta horrek funtziona dezake. Beste kasu batzuetan, beste pertsona batzuk pentsa dezakegu, benetako elkarrizitza bat nahi badugu, gure ezberdintasunen atzean dagoen horren eztabaida bat bideratu beharko dugu, eta horrela aurrera pausak egingo ditugu. Nik, hau, etorkizunera begira jartzen dudan gai edo ideietako bat, hau da, zer da elkarbizitza? Hau da, gurekiko iritzi ezberdin den pertsona batekin batera bizitzea da, edo adostasuna bilatzea. Beste norbait animatuko da, aurrera egin aurretik? Beste inork hitzartu nahi du? Hemen beste galdera pare bat dugu. Kaixo, nik gauza baten falta sumatu dut. Izan ere, gatazkan dauden pertsonek, ulertzen dute elkarrekin egon behar dela, hau da. Komunitate bat badugu, ulertu behar dugu, elkarrekin bizitzeko gogo bat hor dagoela. Izan ere, kontua baldin bada, ezberdin pentsatzen duena beste norabait bidaltzea, ez dakit, hau da, guk, herrian, espazio geografiko batean elkarrekin gaude, herri batean elkarrekin gaude, eta hor konflikto edo gatazka bat dago. Eta pentsatu behar dugu, onartu behar dugula, elkarrekin bizitzen jarraituko dugula, elkarbitza hori aurrera emango dugula, eta behar bada hor, pentsatuko dugu nik nire iritzia dut, zuk zurea duzu, baina elkarrekin bizi garenez, ikusi beharko dugu nola garatu dezakezun zuk zure ideia, eta nik neurea, hori kontrakoa izan, hau da, bikoteetan ere hori gertatzen da, bikoteetako bakoitzak nor bere nahi eta desio pertsonalak maksimizatzera joko balu, ez gineteke bikotei izango. Izan ere, ukoa egin beharko dio, edo, zentzu honan, esan dut, lagatu egin beharko du, utzi egin beharko ditu gauza batzuk, biok espazio komun batean bizi ahal izatzeko. Bai, egia da. Eta hori hor dago. Nola eragitzen dugu partekatzen dugun hori. Izan ere, guk politika asmatu dugu, baina politika hori oso konplexua da. Denborak zer esan du honetan? Denbora erabakigarria da? Hau da, noraino gaude prest aztertzeko izan ere,
hemen gaudenok ez gara etorri elkarrizketaren kulturaragatik. Denok daukagu alardea geure gogoan, eta ikusten dugu postura eta alderdi ezberdinak daudela. Eta zerbait egiten dugunean ez ditugu helburu batzuk zehaztu behar eta epeak jarri behar. Hemen ez dago eperik, denborak zer esan du. Bueno, etorkizunerako epei begira, nire ustez hau zuen araberakoa da. Yo creo que sería fabuloso que ustedes Niri zoragarria irudituko litzateke aurrerantzean ere zuek elkarrizketan jarraitzea, eta gai asko izango dituzue hizketarako, hau lehen saiakera bat da. Eta hasieran guk ez genekien, Maiderretanik ez genekien, ea inorretorriko ote zen, ez genekien honek, hau da, gaurko jardunalditik aurrera elkarrizketa bat piztuko ote zen, ez genekien zen izango litzateken horren oinarria, edo ez ote zen hizketa gaiik irango, eta horregatik iruditzen zait egindako ekarpenak oso esanguratsuak direla, eta zuen hitzartzeak benetan onak direla, baina pentsatzen dut, etorkizunera begira, elkarrizketan jarraituko baldin badugu, eta mahai gainean jarriko baldin baditugu hizketa gai horiek, zuek identifikatu beharko dituzue zeintzuk diren gaiak, eta seguruenik denborak aurrera eginala, elkarrizketak aurrera eginala, gero eta gogorragoa izango da, guk gaiak zabalduela egora zailago izango da, izan ere hasiera batean, non gehien ematen duten gaiak ez dira irekiko, horiek aurrera irekitzen dira, eta horregatik nik prozesutzat hartzen dut guztia. Dena da prozesu bat, eta norbaitek esan nahi badu, hemen irtenbide hau da, eta hau lortu behar dugu, eta honekin ja amaituko dugu gure gatazka. Ez, hori badakigu ez dela horrela, horrek ez du inoiz funtzionatzen. Hori dela eta pentsatu behar dugu, prozesu bat eraiki behar dugula denon ekarpenekin. Espero dut aurten alarde bat ospatuko dela, eta beraz, pentsatu beharko dugu, nola ze baldintza jarriko dugun alarde hori denok gozatzeko. Hori izango da gaietako bat. Eta aurrerago pentsatu beharko dugu nola hasi elkartzen eta benetan oinarrian dauden gai zaurgarri horiek lantzen. Ez da batera erraza izango, baina pentsatzen dut, printzipio batzuekin, eta egia da printzipio gehiago daudenik orain, hasierako ideia batzuk eman ditut oinarri bat eskaini nahi nizuek, zuek eztabaida eta elkarrizketa hori abiarazteko. Eta gero, elkarrekin partekatu dugun espazio horren irizpideak zeintzuk diren erabakiko dugu, ikusiko dugu zer partekatuko dugun eta zerrez, eta gero, noski hor egongo da errespetua, posiblea dela, egin daitekeela. Niri Doña Kijote esaten didate. Bat, abetxuan badago bat, ez? Vale, pues agarramos estas dos últimas. Perdón, que no se había visto. Esta es, vale, A2. Pues esta... Eskerrik asko. Adelante. Yo tengo un poco de voz... Arratsaldeon, nik zerbaiten falta sumatu dute hemen boterearena, eta ez naiz botere politikoaz ari. Botereaz ari naiz pertsonen harreman arteko botereaz. Hau da, eztabaida bat ezartzen dugunean eta ezberdintasunak daudenean edo botere desoreka hori dagoenean pribilegioak dauzkan pertsona bat behar bada, ez da zaurgarria izango. Eta iruditzen zait gure herrian, gure kasuan, pertsona batzuk pribilegio batzuk dituztela eta beste batzuk murriztuagoak diren pribilegio dituztela edo gutxienez ez gaudela berdintasun egoeran ikusten dut. Orduan, nola ezarri eztabaida gure harremanetan eta beti zaurgarrintasun mailak zainduz eta gure pribilegioak bestei ematen saiatuz beste horiek ere gure gizartean posizio zentralago bat hartezaten. Hori guztia eta berriro azpimarratu nahi nuke, denboraren gaia ere hor dago, hau da, bere eskubideak murriztuta dauden pertsona batentzat, denbora motelago doa, pribilegioak dauzkan batentzat, baina bai, hori galdera bikaina da benetan. Eskertzen dizut galdera hori. Ez dakit, Hannah Arendt filosofoa ezagutzen duzuen, lan bikaina egin zuen boterearen eta indarkeriaren gaian, eta esaten zuen boterea indarkeriaren kontrakoa zela. Asko kritikatu egiten dute, berak idatzitakoa izan ere, ez dute ulertzen Hannah Arendtentzat botereak
zer esan nahi duen, boterearen zer esana ezberdina dela. Hau da, zuk esaten duzun hori da. Boterean, botere hori menperatzailea denean, hori indarkeriarekin dator. Boterean, bestetik, onartu egin dezakegu. Eta botere hori bali daukat nik asumitzen dut, onartzen dut, nik elkarrizketa hau menperatu egingo dut dela, baina ulertzen baldin badugu boterea ekiteko gaitasun gisa, eta esan nahi hori dauka, latinez, hau da, latinez esan nahi du gaitasuna izatea dela boterea. Eta beraz, baldin badaukagu ekiteko gaitasun hori, eta espazio batean, ulertzen badugu, aitortzen badugu, espazio horretan denok gaitasun bera dugula, espazio berean eta elkarrizketarako gaitasun bera dugula aitortzen badugu, hor beste egoera batean gaude. Eta hori ez da, ni naizelako espazio horretan esku hartzeko eta ekiteko gaitasun bat ulertzea. Hori esanik, egia da, botere ezberdintasun horiek hor daudela, eta botere menperatzailea ikustera ohituta gaude, eta alderdi politikoak arazo hori dauka, eta nik nire liburuan hori askotan landu dut, hau da, nola gainditu ditzakegu guretzat hasieran naturalak diren ideia horiek. Hau da, direla pertsona batzuk botere bat daukatela berezko botere hori eta dominatzaile izan dezkela. Espero dut zuk zure txartelan hori idatzi izan ere elkarrizketa honek luzerako emango liguke. Hau da, zer eragin du, zer da boterea elkarrizketa batean. Eta bada beste filosof bat Habermaski, ezakit ezagutzen duzuen, berak ere elkarrizketaren inguruko lan sakona egin du. Eta pentsatzen du botere ezberdinketa horiek, hau da, ezberdintok botere edo botere desakiek alde batera utzi behar dira eta pareko edo kideko botereak hartu behar direla elkarrizketa batean. Eta hori ideia ona da, baina gero errealitatea beste bat, hau da, eta berriro ere hemen gogoeta egin behar da. Hau da, nola egiten du nik nire boterearekiko hausnarketa hori, baina gero espazio batera jun eta ez dut beste menperatzen. Hau da, espazio batean denok erabili behar dugu gure ekiteko boterean min ematen digun gatazka hori eraldatu al izateko. Eta beraz hemen boterearen ideia beste bat da. Beste era batera ulertu behar dugu. Ez da erraza izango, baina honek beste elkarrizketa baterako emango liguke. Ondo pentsatu behar da, hau guztia elkarrizketa hasi aurretik izan ere, elkarrizketa horretan parte hartuko duten pertsona guztiek jakin behar dute, eta bertara etorriko dira inor menperatzaile izango ez dela jakinik. Eta hor, ikusi behar dugu, ze argumentu dauden privilegioaren atzen ere. Hau da, nik ondo argumentatu behar dut, eta ondoren besteen argumentuak entzun behar ditut, behar bada ez naiz ados egongo, baina ez da erraza. Baina ezinezkoa ere ez. Baldin eta kontzientzia denok baldin badugu. Había otro, creo, acá. ¿Alguna más? Te han llamado, por cierto. Bueno, pues por hoy vamos a ir cerrando, aunque a nosotras sí nos gustaría, como os hemos dicho, recibir vuestros... Isten joango gara, baina gustatuko litzaizu guke zuen ekarpen horiek idatziz jasotzea. Gero, noski hemendik ateratzen garenean zuen iritzia partekatuko dituzue, eta baina dituzuen ideia horiek jaso nahi genituzken, ez eta txarrak izan, izan gaitezen eraikitzaileak. Eta guretzat, pentsatu behar dugu eta baloratu behar dugu, ea zein izango diren etorkizuneko elkarrezketa horien hizketa gaiak. Besterik, eskerrik asko denoi etortzeagatik eta Jeniri ere gure bide lagun izateagatik. Mila esker.